Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak, behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zantzua, ta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko guzti aldun beti erekoa. Zuk nahi izan zenuen gure salbatzailea, gizon egitea eta gurutzean hiltzea, gizakioi erakusteko bere borondatea eta maitasuna. Iguzu beraren bidez gu ere irits gaitezela beti ereko bizturara. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zure gain eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Jainko jaunak hitz egiteko trebatu nau. Bihotz eroriei adore hitza emateko. Goizero dit belarria ernearazten. Ikasle onak bezala entzun dezadan. Jainko jaunak belarria ireki dit, eta nik ez diot aurka egin, ez atzera jo. Bizkarra eskaini nien jotzen indutenei. Masaiak bizarretik tiraka egiten zidatenei. Ez nien aurpegia alboratu irainei eta txistuei. Jauna dut laguntzaile, horregatik ez naiz kikildu. Horregatik gogortu dut aurpegia arkaitza bezala. Badakit eta ez naizela lotsagarri izango. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna arnaz berri sortu neregan bihotz garbi erroke zaitez nitaz jauna. Agertu zure neurri gabeko bihotzona. Zuk eman jauna arnaz berri sortu neregan bihotz garbi. San Pablo apostoluak Filipotarrei egindako epistolatik. Kristo Jesusek jainkoaren izaera bereko izanik, ez zion gogorre utzi jainkoaren berdin izateari. Bestela baizik, bere izaeraz ustu egin zen, morroi izaera hartuz, eta beste edozein bezala azalduz. Eta gizon bezala agarturik, apaldu egin zuen bere burua, menpeko eginez eriotzaraino, gurutzeko eriotzaraino. Horregatik, jainkoak goratu egin zuen, eta izen guztien gaineko izena eman zion. Jesusen izenera, belaun guztiak makurtu daitezen, guztien belaunak makurtu daitezen, zeruan, lurrean eta lurpean, eta mingain guztiek aitortu dezaten, Jesu Kristo jauna dela, aita jainkoaren aintzarako. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Jerusalenera urreratu zirenean, Oliamendi ondoko Betfage herriskara edurik, bi ikasle bihali zituen Jesusek esanez. Zoazte aurreko herriska hortara. Bertan, astakume bat arkituko duzue lotuta. Eta arekin astakume bat. Askatu eta ekarri niri. Eta inork ezer esaten badizue, erantzun, jaunak behar ditu, baina berehala bihurtuko ditu. Hori gertatu zan, jainkoak profetaren bidez esana bete zedin. Esan Sion hiriari, ara, badatorkizu zure erregea, apal eta
asto baten gainean, zamari baten umearen gainean. Joan ziren bada, ikasleak eta Jesusek agindu zien bezala egin zuten. Ekarri zizkioten astoa eta astakumea, eta haien jantziak bizkarrean ezarri zizkioten, eta Jesus gainean eseri zen. Jende askok bere jantziak zabaldu zizkion bidean, beste batzuk berriz, zuhaitzei adarrak moztu eta bidean zabaltzen zituzten. Aurretik eta ondotik, jendea horrela ari zen oiuka. Osanna Daviden semeari, bedinkatua jaunaren izenean datorrena, osanna goi-goikoari. Jesus, Jerusalemen sartu zenean, hiri osoak harriturik galdetzen zuen. Nor dugu hau, jendeak erantzuten zuen, hau Jesus profeta da, Galileako Nazaretekoa. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Egun berezia dugu, gaurkoa kristau guztionzako erramu igandea. Oso modu berezian, ari gera ospatzen. Baino, esan genezake, halako egoera komplikatu honek gure ferea. Ez elukela, bat ere aldatu behar ezin dugu elizera joan, bertan ospatzera, erramuak bedeinkatuz, ez gaitezke elkartu horretarako, baino bihotzetik bai egon gaitezkela gaurko ospakizun hau sakonki bizitzen. Pentsatu genezake, jende guzti hoien artean, Jesus Jerusalenen sartzen ari zen bitartean, inguruan zegoan jende piloa, oiuka, goraka, palma adarrez, osana Daviden semeari esanez, bedeinkatua jaunaren izenean, modu hortan Jesusi deituz, eta pentsatu genezake gu ere hoien artean gaudela, eta guk ere txalotzen degula Jesus, gure jauna, gure jabea, gure erregea, gure nagusia, Jesus alabaita. Baina pentsatu behar dugu, Jesus jaun eta jabea dela, Jesus gure erregea dela, baina ez mundu ontako mentalidadeari dagokionez, edo ez dagokion bezala. Oso polita da, ostegun santuan Jesusek Pilatosekin izandako elkarrizketa hura, eta Pilatosek Jesusi galdetu zion, zu errege altzera. Jesusen erantzuna, bai, zu diozu, errege naiz. Baino nere erreinua ez da mundu ontakoak bezelakoa. Jesusek erakusten digu mundu ontako mentalidadearen arabera oso zaila dela berarengan errege bat ikustea. Mundu ontako mentalidadearekin erregeek bere honditasuna erakutsi nahi dute izugarrizko jauregi bat izan da, halako soineko dotoreak, urrezkoak edo, xerazkoak edo, linuzkoak euskalo, halako ejarzito bortitza, besteak ikaratzen dituztena, halako gauza liluragarriak erakusteko, esan genezake, bere indarra, bere ahonditasuna modu hortan adierazi nahi izaten dute, mundu ontako ahondizkiek, mundu ontako erregeek, eta garai hartan ekialdean are gehiago. Jesusek bere ahonditasuna gauza humiletan, sentzilioetan, barrengoetan, maitasunean, errukian, gertutasun hortan, hoietan erakusten digu bere ahonditasuna. Arropa pobre batzukin jantzita, ikusi dezakegu gure erregea gurutzean zintzilik, bakar-bakarrik, odoletan blai, buruan ez urrezko koroi bat, baizik eta arantzazko koroi bat daukela. Eta modu hortan erakusten digu bere ahonditasuna, erakusten digu bere maitasuna. Jangoikoak modu hortan salbatu nahi izan bai gaitu. Aste honi hasiera emango diogu munduarentzako oso egoera zailean, batzuentzako zailago, batzuk maite duen jendea galdu duen, beste batzuk lagunak dituzte gaixorik, beste batzuk gai daude gaixorik, sufritzen, bakarrik, eta guk egin behar degunak kristau da saiatu Jesusekin bat egiten, bere nekaldiarekin bat egiten, eskatuz indarra, eskatuz osasuna, eskatuz animoak, eskatuz
oso bereziki gure fedea sendotu dezaigula. Eta dudan daudenai, federik gabe daudenai, edo federik gabe bezala bizi direnei eman dezaiela doai preziatu paregabe hori. Fedeak argia ematen digu, fedeak halako perspektiba ezberdina ematen digu gure bizitzarekiko, munduarekiko eta historiarekiko eskatzen digu Jesusi, aste santu honek hortan lagundu dezaigula. Azken finean fedea ez da gure esku dagoen gauz bat, baizik eta jangoikoaren doai bat. Horregatik eskatzen diogu berarekin bat eginik nekaldi honetan eman dezaigula fede hori, eman dezaigula argitasun hori. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut jangoiko aital guztiduna zerururren egilea. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Mariagan Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, illa eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aital guztiunaren eskuinaldean jarrilik dagoena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, hildakoen piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, sinisten dut. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu oso bereziki, aste santu honetan, gehien sufritzen ari diren guztien alde. Jesusek, bere nekaldian, indarra eman dezaiela, kontsolatu ditzala, eta baita ere denok gertu egon gaitezela. Ez fisikoki gertu, baino bai bihotzak gertu. Horrek asko baino baitu. Eta baita ere gure hildakoak hartuko ditugu gogoan, gaurko meza santuan andoaien hilden Inazio Berasain, bereziki jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Kristo gure errege, adora dezagun, zeru lurren jabe, aitortu dezagun. Fede bizi batez, danok ernai, zureak geragu, o Jesus bai. Zureak geragu, o Jesus bai, ez beste jaberik, ez degunai. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Zure semearen nekaldiaren bidez, jauna, lagundu zure herriari. Eta ospakizun honen bitartez, zure errukiak eman dezaigula gure pekatuen markazioa Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jauna handa euskagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko
eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin, guk ere, zure ospe eta intza goreste ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz, eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoa lan, ogi hartu, eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure heriotza dugu aitortzen, zu jauna jauna zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu, maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Carlos, gure hartzailearekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gok guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldirara man, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezurrenetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala,
Emaiozu, elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiozu bakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere txenan sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zure misterio santuak ospatutan, arren eskatzen dizugu jauna, zure semearen heriotzak, gure fedearen itxaropena, eskaintzen digun bezala, bere piztuerak guri ere eman dezaigula, beti ereko poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Eta berinkazio orokorra egin horretik, erramuak berinkatuko ditut. Hemendik etxeetan erramuak eta dituzuenak, ez du berdin balio, baino aurtengoan hala beharko du izan. Hemen ditugu erramuak eta hala ingo dugu. Jainko guzti aldun beti erekoa. Berinka itzazu. Erramu adarrauek, eta Jesusekin, txaloka eta goraka egongo geran guztioi, iguzu zeruko Jerusalenen sar gaitezela beraren bitartez. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin berinka zaitzatela, Jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, gogan zaudelako, eta zure biziaz, bizi garelako. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti.